Hemen aurkitzen gara Irungo eta Hondarribiko bilduko kideak. Gaur landuko dugun gaia hondakinak dire, abia puntu bezala. 2013ko aurrekontuak ditugu, mankomunitateko aurrekontuak. Bertan, iluntasun eta argitasunezko puntu batzuk ikusten ditugu, mankomunitatea jorratzen dituen hiru ataletan, baina gehien bat hondakinetan zentratzen gera, gaur egun ezagutzen dugu, arazo bezala ulertzen dugu hondakinen gaia. Hondakinak argi dago, herritar bakoitzak sortzen duela hondakina, eta bertan argi utzi nahi dugu Irungo eta Hondarribiko bildutik arazo horreri konponbidea emateko gure esku irekia jartzen dugula eta prest gaudela hitz egiteko. Ez dugu inongo momentuan bi sistemen arteko eztabaidan sartu nahi, hau da, atezatekoaren eta bosgarren edukiontziaren arteko eztabaidan. Ez dugu alde batera usten ere atezateko sistema, uste dugulako daturik onenak ematen dituen sistema dela, baina mankomunitateak aurrera pauso batzuk emateko intentzioarekin bosgarren edukiontzia eskualde gozora zabaltzea dauka helburu, baina bertan utxune batzuk ikusten ditugu, bai helburuak betetzerako orduan eta gehien bat hondakin organikoa biltzerako garaian. Gaur egun 600 familiek parte hartzen dute sistema honen eta proiektu piloto horretan, eta mankomunitateak helburu bezala 6.000 familie edo etxe bizitzetara zabaltzea aurreikusten du. Hori eskualdeko 20% besterik ez da, eta guk derrigortasuna esaten dugunean uste dugu 100% izan beharko lukela, 30.000 etxe bizitzetara iritsi eta guztiek egitea birziklapen hori, ez? Organikoarena, ari gara argi dagoena da, gaika biltzea dela arazoari konponbidea emateko oinarria. Eta hor argi dagoena da, etxe bizitza pribatu eta zaparte, badaudela sortzaile handiak, horregatik gaur aurkitzen gara hemen, Urantzu merkatuan. Bertan, hau adibide bezala jarrita, baino jatetxe, taberna eta fruta denda eta bestelakoetan ere argi dago, organikoa den hondakin hori ikaragarri sortzen dela, hori da gaur egun daukagun arazoa, ez da diogu irtenbiderik ematen, eta horietan ere, bestelako sistema batzuk jartzea ezinbestekoa da, ez? Ulertzen dugu, tabernetan gaur egun beira biltzeko, atezate biltzen dela taberna askotan, eta bestelako hondakinak eta kasu honetan organikoa berdin egin ditekela sortzaile handietan. Hori da gaur egun guk daukaguna eta argi utzi nahi duguna da bilduk. Bai Irunen eta Hondarribin prest dagoela hondakinen gaiaren inguruan hitz egiteko, ez gerala harresi bat izango gaiari konponbidea, arazoneri konponbidea emateko, eta hori da argi utzi nahi duguna eskualde honetan.